Hasi tren luze bat iken, aber nola iken dezun tren luze bat. Luze, a ber. Ai asko kakatzen. Ez, venga, hasi. Venga. Hori da trena? Bai. Bai? Baina zuzen jarriko du trena, ber. Politia, Hori handia da, Hori handixo da. A ver. Vale, ez handia indezun, Haundi. Hauek zer di bagoiak? Bai. Bai, eta zein? Handia. Zein da txikina? Hoi ertaina. Eta hoi haundina. Zein da txikina? Erraldoia, txikie. Haundi eta erraldoia. Oso ondo. Eta hori, zer da hori, mintzaikin aizea? Humo. Kea. Kea. Kea, oso ondo. Gaizkatia. Hola ez da kea, ber, nola behar dezu kea. Eta igual guain bagoien barrun sartuko ditugu animalik? Vale. Vale, a ber. Bida. Entzun, Markel. Pieza gorrie die jirafak. Sartuko ditugu bagoi erraldoian? Jirafak? Sartuko ditugu? Hori da kea oso ondo. Ea nola botatzen donkea tximiniatik. Guain, jirafak esan dugu sartuko ditugu erraldoien, Bagoi erraldoien sartuko ditugu 5 jirafa. A ber. Oiek die jirafak? Arroxak? Bale, venga, arroxak. Eta sartuko ditugu erraldoian, 5. A ber, zenbatu. Bat. Bi. Bai. 5. 3. 2.
Bi, lau, a ber, ondo zenbatu, a ber. lau, hiru, A ber, guain, zenbatu, a ber, zenbadaren, zenbatu gain eskukin. bi, hiru, lau, gau, Lau bakarrik, a ber, ondo zenbatu. bat, Bat, bi, hiru, gau, bost, oso ondo, bost. Bost? Vale. Guain, txorik sartuko ditugu. Baina txorik, a ber, txorik die txurik. Pieza txurik. Eta sartuko ditugu bagoi txikian. Sartuko ditugu hiru. Hiru txorik. A ber. Bale, ba, oso ondo. Hiru sartu dituzu? Bai. Bale. Eta guain bagoi handian, zein da handie? Ardikoa da handie, bale, eta erraldoia? Zintzan, hoi ez da erraldoia. Bale, ba, bagoi handien sartuko deu, ba, elefantek sartuko txugu? Elefantek nola dia, handik. Orduan, piezak hartuko ditugu handik. Eta sartuko ditugu lau. lau, gau, Oie die pieza handinak? Ez, ba ber, elefanteko oso handi die, orduan handixen hartuko ditugu, ba ber. Oie die oso ondo. Eta lau, zer dare, hiru bakarrik? Zen badare? bat, bi, A ber, erakutsi. Bera. Bi bakarri, a ber, jarri. Zen badare eta kontatuko ditugu, sartu. Bagoi handian. bat, Bat, bi, eta hori, hiru, hiru. Oso ondo. Oso ondo. Oso ondo.